Txorienetarrak ongi etorriak gurera, Patrizia Bitili zigorriturrieta, kozinatzeko prest. Kozinatzeko prest, jateko prest beba, ez? Beti, beti. Gaur, goxo dator gauzia. Bai, atzean be bago, hemen hor mokadutxo batzuk prestatu behar dizkido, Patrizia, Bai. gozo askoak. Esan dako, atzo aurreratuz nizuen, gaur, imarritugu lako txokolatezko alfajore batzuk, esne gozokiz da txokolatez beteak. Itxura, begietatik sartzen dien postre horietako bada, hauen nik ikusi nituen lehenengo aldiz argentinar batek jarri zuen denda Durangon, eta alfajoreak egiten zituen, eta egia ez da izi berea bezalakoak ateatzen, itxura aldetik eta ez, zapor aldetik, nahiko ondua, baina, egia da, zerbait berri ingo dugu, hemen ekarri dut esne kondentsatu lata bat, eta esne gozoki egingo dugu lapiko azkarrean, eta, kontatuko izan nola ingo dugun, eta hasiko gaitezen lanean lehen bailen, ze gorkoak, lan pixka badauka. Bai, askorik ez. Esan laburpenian, osatuko gatzu? Hainbeste lan badauka? Ez, laburtuko dut. Ingo. Esne kondentsatua lapiko azkarrean sartu eta ordu erdiz irakiten izango du. Atera, ostu eta gorde mauka batean. Gero, alfajoreen orea egiteko, gurina eta azukrea nasi, arrautza bota, ondo nasi, eta gero botako dugu irina, arto almidoia, altzagarria, bikarbonatua, vainilla esentzia, estia, dena ondo nasi, eta hori pixkat oskailuan. Pausatu eta gero, luzatu, eta 15 minutuz, 130 gradutara, erreko dugu gaieta moduan. Gero, txokolate ganatzea bat ingo du, horretako esne gaina berotu irakin, eta txokolate gainera bota, eta urtu ondoren, gurinarekin nasi, eta listo. Eta azkenean montatzi izango, hartuko ditu alfajorea, beteko ditu esne gozokiz eta txokolatez, gero txokolate bainu bat emango diogu gainetik, eta listo. Ez dauka zer gehiago. Geratzen da horrelako sandwich, imaginatu, sandwich bat, bi gaietakin egin da, barruan betegarria txokolatea eta beste esne gozokia, eta ero dana txokolatez estalita. Hor esan zen zabe nolako gaieta batzuk beti ezagutza ditugunak horrek beltzak. Baina dala gaieta bakarra, ez? Ez, horrek beltzak krema txurixa daukenak. Bai, baina hor txokolateak kanpotik daukate? Eta horrek batzuk, saltzen dabe berezisa, daukie batzuk txokolate txurixakin eta txokolate baltzakin. Horan, Danian, horrek, ez desplazu probau, zegoxuak. Hemen, estalin behar du urak justo. Atzo, froga inuen etxean, bakizu nikolako gauza, beti gustatzen froga itea. Eta etorri zan justo gure etxeko bero gaioa izorra autokin dugu, eta etorri zan teknikoa. Karo, hau, hor irakiten azten danean, barruko lata azten da klak. Zarata ingo dau. Zarata pixkatatatzen da. Ez asko, ez larritu. Ta tipuak esan zian, zer daukazu hor? Ez, holako, esne kondentsatu lata bat. Eta lasai zaude, hori ez da lehertuko. Ez dut, espero. Egia da, gero ikusiko duzue, lata puztu iten da pixka. Osa, presio hundia doka. Claro. Eta puztu iten da pixka. Baina, etxean ez bazan lehertu, gaur ez da lehertuko, ez? Kontua da, eta minutu tutua igotzen danetik, eta esne kondentsatu dakizu zuria dala, ez? Eta esne gozokia olako tofekara kolore bat. Magi ingo dut, hemen zuria sartut, eta marroi aterako da. Eta bien bitartean, hori haikenoa eta hitza ematen dizu, Patri. Bai, eskerrik asko hitza motiagatxik, espero dugu bizirik ataratzia, hau probatzeko. Ez alda. Ez dakizuk esan duzu, gaur, uste dut ez dara lehertuko, ez bada zure aldean jarri dut. Bai, ikusten du, baina. Ez bada zure aldean jarri dut, nik. Ni Patri hemen jungo naiz lantzen, gurina eta azukrea. Hau pixka landu, gero, botako diot, hemen, zaten da, osagai likidok. Arrautza, estia, vainilla, eta ero lehorrakin jungunez. Oso ondo. Originalki da postre bat magreptarra, Al-Andalusian izan zala originala, eta gero Espainiarra joen zienean Ameriketara ara erantzan zabien. Orduan, forma independentian hasi zan, bai Espainian, bai Latinoamerikan, eta horregatik zuk esaten dozuean alfajorak, eta ez dakit, bilatzairen baten edo aurkitzen baitxuzu argazkixak, oso desberdinak izan daike euren artean. Badaukie, zigorrek esan dauen, bi gaieta bezala betegarrixakin eta txokolatiekin bilduta, eta beste bat izan daike olako gaieta bat, almendrakin eta. Ja, nik hori nuen esautzen? Nik besta, Hori da, bai. Jaitxingo ditu hau, eta esan dakoa, jarriko izkiot, 30 milioi. Nik esan dakoa, esautzen nuen bakarrik?
Argentinako tipikoa. Horre beteak, ni besteak enitxun ezautzen da, bitxu. Bai, ni besteak enitxun ezagutzen, baina bueno, gero ikertzen egon gara, eta deskubritu dugu, Andaluzian, badauela hola jatorrizko izendapena, dauela Medina Sidonian. Eta han izaten dio olako gaieta tipiko batzuk txurixak, gainetik olan azukre hautza augiko basabien moduan kanpotik, eta gero barruan aukitzen daue intxaurrak, almendrak eta estixa, eta espeziak, kanela, da vainilla eta olakoak. Orduan olako gaieta batzuk, baina ez dauke zerikusirik Latinoamerikan itxendan estixakin, beraz? Haiek ere, gozuak ere. Ziur, dena gozoa. Berez, eske postrea da, musulmanek Al-Andalusen itxen zaren postre bada. Orduan, hango gozuak badakigu gozuak direla. Eta azukre pilo badaukiela, estixa, originalki al-azu deitzen zen. Eta, hortik alfajorrera, heldu da horre, linguistan batek asaltzeko hobeto, horre etimologien ze pasatzen den, baina berez originala al-azu. Hau, eskuz, eta izaten baduzue betiko hemen guk daukagun robota, kasu honetan erabiliko genuke pala. Pala dala, raketa baten itxura daukan hori. Holan burnizkoa hori izango zen, erabiliko genukela, horrelako oreaketan azteko eta orea euskor bat, erodanlakoa. Bestela, eskuz. Hemen behin azukrea eta gurina nazitxunean, arrautza, estia eta vainilla likidoa. Eta erojungo naiz, lehorra botatzen izango dira. Irina, kakaoa, harto almidoia, hemen daukat altzagarria, eta hemen, bikarbonatua. Oso ondo. Eta gero, betegarria alfajorientzako gauringo dugun bertsiorako, normalean esne gozokia edo dulce de leche esaten dana, erabiltzen da. Hau, gomendatzen da oso koipetsua izatea edo oso lodixa, ze gero txokolatean, normalean sartu inbidozunez txokolate urtuan, hiru geruzak ondo ikusteko, ez? Gaietia, esne gozokia, txokolatea eta ez urtzeko edo txokolatiakin desegin eiteko. Eta badauz, provintzia batzuk Argentinan nun jartzotzin bebai patxarra. Bai? Bai, gutxi, litro erdiko, aukitzen bazu, 500 mililitro esne gozoki, gomendatzen die 40 mililitro olako likore gozo batekin, edo patxar batekin, edo olako batekin. Beraz, alkohol kopurua besta ez da hundixe bakarri da, ikutu berezi bat emoteko. Zuri guztetan atzupiat patxarra eta pentsa dut, igual txigorrek guetakotza. Ez. Patxar salia, kosinatzeko eta erabiltzen oso pila bat. Baina bestela gozo gintzen almioar batean ero espada, bestela ez dut... Ez dut erabiltzen, bestela bai. Etxean egiezan, patxar botella bat, eta hortan nik beti esaten dizu. Normalean ardoetan da, esaten da, txarrena ez, eta patxarretan txarrena ez, baina hemen ere, ez duela erosi behar hor ez dait, 200 eurotako patxar bat, edo 80 eurotako patxar bat, 10 euroko patxar batekin kosinatzeko bada, nahikoa. Gero, gomendatzen da bebai, alfajoretan, txokolatean ez dakit erabiliko zuen ekilore olio bat edo gantzen bat, txokolatea itxeko likidu haua, eta hobeto noa esteko. Hola, txokolatea bere hortan. Txokolatea bera hor daukat, behitu, hau izango zen ganatxea egiteko. Esne gaina jarriko dut. Berotzen, irakiten duenen txokolate gainera eta gero gurina. Eta hor bakarrik gero gaineko geruze botatzeko txokolatea, besterik ez dut erabiliko. Eguneko un txokolatea. Bai. Bitu, ondo. Honek, batzuk egin ziren famatuak Argentinan, ze inzabien 1969an Argentinako fantotxe olan markak, izan zan gozo industrialak eta itxen zituen olako marka bat, egin zituen 3 geruzako edo 3 pixuko alfajoreak. Hau da, 2 gaieta eta betegarria, dia normalian, eta berak izan gaieta betegarria, gaieta. 3 geruzakoak. Gero egin geike bat, olan probatzeko, telebistako saio batean, lehengo astean, inomen zuten, hamburguesa bat horrelakoa. Olako sukaldaritza saio batean. Eta bixar, astotxo bat bai... Olako lodia, intzuten. Eta biarrere, astotxoak, edo, jentea bakizu. Erotuta dau. Agertu nahi, telebista, eta beti handik eta hola, nibiltzen da. Gauzia da, hau gertatu zara, 1969an, gizakisa hilar giraldu zanean, ordua, 2 momentu historiko, ez? 3 pixuko alfajorea, eta nextuan hau lertzen? Eltziana. Eta nola egin bantzioten garrantzia, hilargiari, olako gauza bat, olako, hemen gertu olako zerbait izan da. Pentsau. Nik olako ez dut ikusi. Eta gero, Argentina osoan, badi oso ezagunak, hemen, ez dakit Euskal Herrixan, Bizkaitxar salsa bezala, imaginau, baina,
berez, ohikuenak edo famatuenak, die Mar de Platakoak, Mar de Plata provintziakoak, hemen, Bizkaia dan bezala, Bizkaitxar saltzarako. Orduan, edo nun aldozua aurkitzu, baina, hangoa die berez izenak. Eta honekin, alfajoren kapitulua, itxita. Oso ondo, bikain. Eta hontxe zeri buruz ingo berda? Alfajoren orea egin dut, eta ez dakitz, bikarbonato bota diotoni. Horrei buruz, bai, bello. Nik asmatu dut. 2 carbonatos. Erderaz esaten da. Bikarbonato euskeraz, da erderaz 2 carbonatos. Ez esan hori, norbait joan bidan farmaziera eskatzen edo dendara edo. Ez dakik gaur egun jenteak ohitura daukan. Lehen bikarbonatua gehiago uste zen etxetan. Gaur egun jenteak ere biltzen dutxean. Bai, bidixo bat ikusi nauen, eta emakume batek esaten zauen. Zuk bikarbonatua geroz eta gehiago erosten badozu, konturatu zaitxez, nausixa bilakatzen ari zarela. Zeba, zertan laguntzen du? Digestiorako erolan? Digestiorako ona da, barazkixak eta garbitzeko, nire txian... Zilarra garbitzeko oso ona da? Zilarra, zilarra, aberatxa izaten bazara, olako zilarrezko bitxiak eta sardexkak labanak eta olako gauzak. Belarritakoak, zilarrezko. Belarritakoak. Nik ezina, nik enekien, eta egia da neuzkan belarritako batzuk, ez da gitzen baden bora hor, eta lagun, ze belarritako itxizi, horrek garbitu eta baita, nola garbitzen dira, garbi gaiuan da, hartu bikarbonatu balan, eta garbi zilar da, ostra. Hortza garbitzeko erabiltzen dituzte lehen, aipatu duzun hortan Marruekos eta, baina janik genizkizu hortzak, Bai, hortza garbitzeko ez dakit niko bendatuko nauen. Nik etxea garbitzeko nirama ipila gustatzen gako, bikarbonatua eta ospina, nirama da tradizional. Nik gustatzen gako hau? Honek, pijadak, horrek gondo usaintzen da ben gauzak, ez dakize, baina, nire etxean bikarbonatua erabili izan da, geixen bat labako erretilu eta garbitzeko. Horretarako oso da, bebai usainak kentzeko, adibidez, oskailuan eta izosgailuan sartzen bozu holan bikarbonatua bebai. Horrek laguntzen dau, usainak eta itxeko tomatiai bebai jendeak botatzotza, tomate saltzai, batzuk azukria botatzeotzie, apur bat gozatzeko, eta entzundu bai beste batzuk bikarbonatu. Tomatiari? Bai, holan koiaraka bat botatzen jakola tomate saltzari. Guri hosteleritza eskolan erakutsi ziguten, barazkia brillante, eta olako panatxe bat badugu egin da, fosforitoa geratzea, zuek intzazuen leka batzuk, azenario batzuk, edo zer, bikarbonato koiaraka da txiki batekin egozi, eta ateratzen dira holan oso politak. Hori bai, Instagramerako eta horrelako apartak, hori nutrizionalazki galdu iten dute. Bai. Horea egin da, nik gomendatzen dut, hau, oskailuan pixka sartzea, gorputza hartu dezan, sekontutan izan, gurina daukala, eta ero oin, azten bagara luzatzen, irin pila gotako beharko genioke, eta orduan, alde hortatik ere, sakarra gota eratzen dira. Orduan, oskailuan ordu erdi sartu, eta oin bai, irin pixkat erabiliko dut, eta ingo dituguna da, luzatu, utxiro olako tamaina atzamar baten lodierakoak, eta gero horrek mostingo ditu, eta labea 130 gradutan daukat, 15 minutu. Azkar egiten da, Da, galleta eta bizkotxoaren arteko zerbait. Ez da galleta bat, ez da kurruskari bat. Hori da, hori zaminotzun ez diela, holan galleta finak, kurruskariak die... Bai, testura kuriosua da, ez da holan gaietan antzerakoa. Bikarbonatuan azkenengo erabilera. Hau da, gure taldekide batek emandozkun erabilpena, nik sekula entzun da, ajerako, bixamonarako ona dala. Bikarbonatua? Nik ajerik ez duan ez dakit. Ez zera. Nik nahi xaudot ez dakit. Laranja zukua, gazpatxo aputxo bat, ura hotza, hola maia, txarrikerin bat bebai. Kafia gatzakin. Ez hori garbitzeko zan. Hori gero, tripa garbitzeko zan. Ez da batzuk, gure taldekide honen kuadriako batek, hartzen daura bikarbonatua. Eta zan, urakin hartu eta, horre. Berez digestiorako eta laguntzen badu, kontua da hor beraldean gerra daukagunean gau luzea izan danean, bikarbonatua seguruenik, onurak izango. Txartu ez dut zaingo. Ez, takit. Probatu, hobe ajerik ez izatea. Hori da. Bale, luzatu, eta esan dako, gero hemen, kontutan izan, hau pixkat, ez da asko hasiko, Gurina daukaten horrelako horeak eta eti hasiten dira. Eta orduan, ni bi tamaina hauetan ingo ditut, baina hau gero azingo da. Orduan gehatuko die, alfajore batzuk, razio ona. Osoa jateko, eno esaten komeriak, baizik jango dugu. Jango dugu. Olako, imagina, hiru pixukoan olakoa izango zen.
lodia. Zuk ez zinun hamburguesa bezala. Zaina zuk esan duzuna, esne kondentsatua lodi itzi barra, eta hemen geruzak egia da, nik denda hortan, gozotegi hortan, ikuste zian ondo banatut. Ikuste zian lehenko txokolate geruza potolotxo bat. Gero galleta, gero esne gozokia lodia, gero galleta, gero txokolatea. Horrelako altura hartzen zuten, eta agoan sartzeko ere komeria. Gauza saia. Lehen egon gara Argentinai buruz berbaitzen, orduan ingo berba, Argentinako sukaldari baten inguruan, bera da Gonzalo Aramburu, eta chef argentiniar honek lortu dauena izan da lehenengo jatetxia Argentinan 2 Michelin izarrekin. Bai. Abizen euskaldun auke bezagoen eta. Hori, azkenean, genetikak ez du. Genetika bai, lanin jau 16 urtetan, ez ez da hola, bapatian 2 Michelin izari irabazi dixu. Hau Martinekin hausan, ez, Patri? Hoi, Donostin ikasi zauen, ikasi. Donosti gontzan lanian. Hori da, Martin Berazateginian, eta ontsi 47 urte ditxula, gero Argentina da bueltatu zan, eta bere jatetxia zabaltzeko asmuakin, beti auki izan dauen ametz hori. Eta, egixe da, bera oso posik dauela, ez dauela hau espero, eta bere hitzetan, esanez, Argentinan ez dauelako lan goi mailako sukaldaritza, igual, Euskal Herrixan dauen bezala, edo hainbeste tradizio da, ontxe azten da bien mugimendu bat, ez? Orduan, bera oso posik, mugimendu horren barne egotiakin, ze, euren, goi mailako sukaldaritzai, fine dining, deitzen dut zelan, nola? Fine dining. Eta zen nahi du esan, Ingeres aldera jotzen da, goi mailako sukaldaritza fina. Sekula entzungo denekoan terminologia. Fine dining. Hori, argi dagoena da, sukaldaritza vanguardista hau, dauela geroz eta, famatu hau da, ospetsu hau bilatzen. Eta, uke bentxorienen, ez dugu itxen goi mailako sukaldaritzan, oixiamin zigorrek ekartzen dagoelako errezetaren bat 3.0 da olako aparrekin eta errezeta dotoriak, baina gehiago itxen dugula, eguneroko sukaldaritza, ez? Hemen proposatu duztiek idoian, guk hemen itxen dugula fine dining filosofia jarraitzu biharrian, healthy dining. Baina, batzutan healthy eta beste batzutan esain healthy dining. Healthy zer da? Healthy da osasuntxua. Ez, gu gara help, laguntzien. Dining, batzuei laguntzen diogu taperra etxera beteta eramatea, ez? Hori bada help, ez? Help cooking. Bueno, bai. Guk itxen dugu azkenean ideiak zuei proposatu, zuek egunerokotasun baten jarraitzeko modukoak. Alatabe, edozein motatako proposamenik aukitzen badozue, txoriene abildua eitb.eus, eta hortara, behitxu, lehenko gunean jar nauen ez dakiz eta guzteko jaten jakitia zelan kosinatu. Ekarri gure gana, eta... Mesedez, ideiak bidali, ideiak, zer nahi duzu, behitu, aste honetan, egon naiz, astelenean honitzen, artea horre, igorre eta ero arratiako txikiatan... Petzeta artean, ere... Herriko merkataritza zentroan. Herri bat, artea herrian, hango eskolan, eta onzien 3. da 4. mailakoak, sukaldaritza maite dute, eta lantzen ari dira, badaukate beraien errezeta liburua egiten ari dira. Eta sukaldia badaukian? Sukaldia daukien? Ez, gelan, klasia, eta eskolan bertan ez daukate sukalderik. Eta, ni junitzen bezala, egiten ideiak ematera, aurreko astean egon zen, daukate bertan, gurasoak peruarra diren ume bat, eta haren ama juntzan, eta prestatu zuen, hango beraien peruko errezeta bat dala arroz txaufe, erolako bat. Txaufa, hori da. Eta eskatu nien, idatzita zeukaten berei garbi, eta zanien eskamuti, hori pasatu idazue, zenik ideia behar ditut txorienerako. Nik uste txaufa arroza hemen egin dauela. Bai, Juan Sebastián, baina... Ez da hori arroza hori txinatarra hiru zaporetako antze. Bereiek, emakume honekin zuena, horren antzeko dela. Bai, da, azkenean sukaldaritza txaufea, txifea da, txinatarrak Perura heldu zienian eta orduan. Nikeia da, Japonia eta Peru. Txinatarra txaufa da, txinatarra gai Peru, orduan. Baina, zuk aukitzen bozu errezeta hori, ziur, askoz be originalagoa izango dela, beraz, ekarrizu. La bera, 170 gradu, 15 minutu, 170, 160. Orduan, la bera, eta jarraituko dut, ganatxea egiten. Berez, izan dakoa, esne gozokiarekin jungo zan hau, baina, ganatxe txokolatearekin betegarri moduan be, ondo, ez? Bai, ondo. Ganatxea, ez dakiz nintzako da, olako txokolate... Trufak, txokolatezko trufak,
hori ganatxe bada. Eta iteko modua, nik hemen trufakinko banitun, rona, o patxarra, o zerbait botako nioke, baina ganatxe bat, eta honi ere botalko nioke, Inbar dugunez, beti prozedura berdina da. Txokolatea txikituta hemen, inalda beltza esne dunarekin, nahi duzuena, zuen gustokoa, eta gero, esne gaina, irekin, ona bota. Urtu, olako alaska batekin, eta gero, gurina, mauka batean sartu, eta listo, oskailuan sartu, ostutzen. Oso ondo. Oso ondo, eta bueno, Argentinako alfajoretatik, Argentinako euskal diasporara. Iepa. Ez, azkenean, bueno, gure euskaldun pila bat dauzkagu handik Argentinarea, 19. mendian euskaldun pila bat joan ziren Argentinara, eta gure Julen, gure gidailarixan, familiako anekdota bat kontatzera gatoz. Eta berak familia zaukan Lekaroz herrixan Nafarroan, eta joan ziren Argentinara. Garai hartan Argentinan hau esaten zan, astakerixa bat pentsaten jat gaur egun, baina hau esaten zaben, aran mugak eta ez zauzen oso garbi herrialdekoak. Orduan, garai baten esaten zaen gobernuak. Etorri Argentinara, eta lagun ezaguzue bertako indigenak kanporatzera. Ordainetan, haiei kendutako lurra zuentzat izango da. Hori izaten zaben. Beraz, imagina hau... Bueno, baina hori gizakiak indu... Etikoki, ez dakit. Bueno, badakit. Estatu batuetan berdina izuten, toki askotan egiten da, orduan, bertakoak, bueno, Palestinan, da berdina egiten dute bertakoa sartu, eta kanporatu bertakoa diena, parkatu, kanpotara sartu, eta... Izakiak horrein. Bai, publizidade aldetik... Oso txarra. Bai, eta baina garai batean izango zen, beraien dako, kriston gantxua, jentea etortzeko. Zengo dio. En fin. Esne gaina irakiten, gehiago benua guztien aitorra atatzen hau, zebestela kanporengo dit. Eta orain, hemen, txokolatera, eta baina alaskarekin, ondo nazi, eta behin hartu diunean txokolatea, gurina berdara. Gure Julenen arrabasuak joan ziren Argentinara, batzuk angeratu ziren, eta gero beste batzuk buelta hoin ziren Euskal Herrira. Orduan, horreitako bat gure Julen, eta horreitako beste bat, Lekeitxoko fisioterapeuta famatuena, Oier, eta berakin zauen... Publizidadea, taka. Publizidadea. Gozo ondo. Eta berakin zauen, berasuetaren familixan dokumental bat. Orduan, Vimeon dago eskuragarri, eta bidaltzen badozue e-mail bat edo mesutxo bat igual Instagramera, hobeto oingo honetan, gure Instagram kontura, bidaliko zuegu bueltan esteka dokumentaria ikusteko. Nik ikusikot. Egisa da, baina, Euskal Ondaria evidentia da, ez? Argentinan 4 milioi pertsonek daukie Euskal abizena, bertan, eta horrek gure dago esan, bertako uneko 10. Bueno, izan ziren duela, ez, aste batzuko horre Galiziko hauteskundeak, eta oraindik, gaur egun, zenba gallego oraindik, hemen boska aukera daukatenak, Galizian, ero Argentinan, 200.000. Galizia zeuden, Argentinan oraindik boska eman aldutenak, handik, hori hemengo hauteskunde dago, da, zenbaki oso potoloa iruditu zitzaidan. Azkenean hor badaude hiri asko Galizian populazio gutxio daukatenak. Hiri handi bateko boskak handi datozen. Ikusgarria. Ikusgarri xa. Hemen Argentinan badauz irripila bat, irixak eta usuak eta daukela Euskal abizenak. Badau Berazategi, herri bat, Bestat Arteaga, Gernika, eta badauzulako eta lehen egin dugun berba Gonzalo Aramburu, zukadari gixak 2 Michelin zar irabazi itxunak Argentinan, Aramburu, horti dator. Gukoin itxaitea besterik ez daukau. Horre falta zeizkie 10 minutu, gure alfajore gaietatxoei. Hau ere mauka batean sartuko dugu, eta ostutzen utziko du. Esne gozokia ere, ostuin behar da, eta mauka batean sartu. Hala ere, gero bueltarako, eta gero gainetik, esan dakoa, estalki moduan, Maria bainoan, txokolatea jarriko dugu, eta hori izango da, muntatze jutea, badator gure txokolata da, eta oin inbar dituguna, muntatu. Gaieta, gero, betegarria, gaieta, txokolate berua gainetik, eta gero hori utzi gozoza. Urtzen, ero gogortzen, ero urduri jartzen nahi. Ikusten duzu, Pustuta da, pustuta. Gaietak hemen pila bat, lehenagotik egin ditu dana batzuk aurretuta, oin inditu danak,
hemen esne gozokia badauka ja barruan sartuta, eta hemen gure ganatxea, txokolatezkoa, baina, bueno, erakotzen nahi nizuen, Kontuz, adi, puztu iten da, Bai. A ver, oin. Oh! Ai, ama, kontuz ez daitxe zerre, Alerrek, nola? Nila koiaria sartu ginen probatzeko, baina... Ez. Bilurra mozta. Zaporea, Patri, gaina, tofean, baduka, Bai, probatzeko. holan karamelu puntu bat, Wow. eta pixkat denbora gehiago usten baduzu, gehiago gorritzen da, Ikusten zuen, etxekoa, pixkat gehiago izan nuela, eta, honek, erritzen dugu, Ze ona. Koiara, datara. Bai. Txikitsua, ondixa? Ondixatik, bazpa. Bueno, hau, izango zen horrela, mauka batean jarri. Top. Eta, bueno, demostratuta dago, esne gozokia lortu aldala, lapiko azkarrean sartuta. Bestela zein izango zen prozedura? Erosi. Esnea. Bai. Erosi baten ja. Etxean egiteko esnea eta azukrea jartzen da, eta 2 orduz irakiten eukin behar dozue, hori, lurrundu arte azukrea karamelatu iten da, eta hori izango zen prozedura. Eta hori ni jungo naizena betetzen, erakutzeko dizut emaitza zein izango, amitxo lan geratuko zaete gurekin. Ze ona. Hau da emaitza. Horrela geratzen da. Hau da, lehengo alde batetik txokolatea bota behar digu, oskailuan sartu, eta gero, behin gogortu danean, beste aldeari ere ez. Gaina honi dauki koroa bat olan. Bai, da, eskinetatik jun zaielako txokolatea. Eso ya politxa. Baina, hau utziko dut hemen, eta jungo naiz, esan dakoa. Olako zerbait izatea ondo goten da. Gero txokolatea botateko gainetik. Horan, jarriko ditut hemen batzuk, eta jungo naiz betetzen. Batzuk txokolatiakin eta beste batzuk? Hori da. Esne gozokiakin. Esne gozokiakin. Oso ondo. Joan gaur, probatzen eta... Bueno, danak, txokolatea hori pixkat, ez da gogortu. Txokolatia gero guretako. Bigunegia, guretzako gatu. Ingo ditutena esne gozokiana, bale? Oso ondo. Eta, bueno, azkenak komentatzeko, azken aldixan egondan notizia bat, edo ez? Azkenean, zuk ikusi dituzu honek iraultzak nekazarixenak eta atara die Europako bazein bat hirietan traktoriakin eta, Euskal Herrian da behar. Euren mesua azkenean, aldarrikatzera, ez? Dala, Europako agintariei eta aski da. Ez, eura daukie, azkenean, nekazarixak bainera, danetatik atari die, hau da, lur eremu haundixa daukienak, daukienak guztiak eta modu bebai txikixauak, danak atara die, azkenean esatera, presixuak kontuan auki bidala ekoizpen prozesua, bebai, negoziaketa horren eten aldixa, ez, merkataritza zentrua handixena, eta hainbat gauza eskatzen dabe, burokrazian bebai, burokrazia txikixaua egotia, eta errexaua jartia. Azkenean, ez dana normala da, supermerkatura batera soiez, eta azkenean, oztopo gehiago jartze dutzi, hemengo jendiai, kanpotik etorritako frutai eta baraskixei baino, ez, Europatik kanpo. Orduan, zugun zeike, eta ez dakit, Malagako mango bat, aurkitzu zeike 6 eurotan, edo 5 eurotan, edo 4 eurotan, eta Brasileko bat aurkitzu zeike 2 eurotan, hori zela izaileke posible, ez? Eta hori, hemengo porruekin bezala, eta danakin, orduan, nola aldarroipek, guk hemen txorienetik beti aldarrikatzen dugu, beti 0 kilometrokoa, bertakoa, tokikoa, baina horrek azkenean, presixuakin bebai, zer ikusi pila badauk, orduan, zelan bultzatu biozu jendia hori kontsumitzera, eta gero nekazarixak tratatze dituzu hain txarto, ez? Ez dago zentzurik. Eta ordain joa zeiera, merezi dutena, eta hor, gehien bat, hor, dauden, gehien bat da, beraiek pixkat aldarrekatzen dutena, ez? Ze presiotan erosten dieten gaina beraiei produktu horiek, utzaren urrengoa, eta ze presiotan saltzen dituzten. Hori da. Ez, orduan, hemen, badaude pila bat, esate zutena, behitu dauzkat, ez dakizien bat abelburu, ez dakit gero gaina oiua dauzkat, arrautzetako eta hori, eta bizi naiz laguntzei esker. Osea, soldata, atartzen dudana etxerako da laguntzei esker, dauden laguntzei esker, eta horrek ere, ala ere ez diela beste mundukoak, baina hori tristia, eta, pixkat emendik, animoak, eta agintariei, zerbait egiten duten, honi soluzioa ero aurkitzeko. Eta gero pixkate tristura hauek eta kentzeko, txokolatea ero jatea gozatzeko gure humoria. Ikuste zuen, hau gero egiten dana da, oskailuan sartu,
utzi pixkat gogortzen, Hau buelta lortu eman, arte, eta gero, beste aldia. Nahi bauzu, bueno, Patri, zuri berdi zaizu lehengo gozoa janda ero gazia, Neri berdin jat. Gaztatuko itxu horiek? Gaztatuko itxugu. Lehen esan itxugu honek gaieta baltzak, zelan ziren gaieta baltzak, krema txurixa eta baltza eukina gainetik, eta txokolatia gainetik, honek isa bizango zin txikixak. Baina gero, honek haundisa die, eskau marka esan bihotz, hauri bizkotxo borobia, txokolatez bustitxa dauena. Esan izena, ez dela ez dakit. Foskitosa. Foskitosa luzea zan. Borobia. Borobia, baina zan, holan, barruan ez ne, holan, Claro, baina kanpotik ikusitxa. Ijitxu beso bat modukoa. Baina zu, kanpotik ikusten badozu. Bai, holako zerbait, bai. Bueno, ez honek, dakit. hemen dauz txokolatiekin eta esne gozokixekin bixak. Bai, hemen bixa daukazuen. Hauek izango ziren gure txokolatezko alfajoreak txokolatez eta esne gozokiz beteak. Hemen inaldura dakidala bat eta bat eta bat eta bat. Nik hau badakidala esne gozokiakin. Bale, orden bitu ingo du erditik. Bai? Eta, hau bai, alfajoreat, bauk alfajoritxura, ez? Bai, jo bitu. Hemen hiru geruza nola ondo ikusten diren, hau ez dago, eta bestea, hauek izango ziren txokolatezkoak. Pentsatzen erdi bat emango sostala niri probatzeko. Ardo, Patricia. Eskatu! Eta hau izango zen, txokolatezkoa, eta hemen ere, bueno, ikusten da, hobeto hemen, geruzak, txokolatea, gaieta, gaieta... Eta ze hona? Bai. Bai. Eta honekin gero, Jose Jose gazi xekan bio, nik osuak ingaratuko nintzen, Baina programia bete inbido guta. Hemen, Patri, Eskua jarri. Eskua jarri. Gazia dago, pikantea dago, txartxarra dago. Alberto, gogoratu, dietan zaudera. Bai, eta nik bitartean, behitu, ingo gauza bat. Gu, geratuka gaur honekin, eta nik Albertoiko soinoko zatolan isokin mokadutxo batzuk bere dietara. Bikain. Oso idea jauna. Bueno, hemen txorienen itxe ditugu nola nahasketak postriakin hasi, sarrerako batekin bukatu, hori xeingo gaurkoan bebai, eta alfajoreen ostien, gorputzak eskatzen dau, izokin mokadutxo batzuk, ez da? Beti. Eta gaina, benetan alfajorea da, ura eskatzen dute hau janda ero, oso gozoa da, potentea da, eta ura izan ezean eskura, zer da hobeto? Holako izokin mokadutxo batzuk. Hori da nik ingotxut batzuk, hau, afaltzeko sarrera modukuan, holan, ondo geratzen die, mokadutxu edie, holan, txikitsuak, beraz, hori, elkarbanatzeko, edo, afaltzeko aproposak. Kontako zuzalan ingoten, osagai pila badauz, baina, bueno, geixenak saltzarako die, hau, oso errexea da, kontako zuzalan egiten. Hasiko gara izokina laukitan mosten eta oliba olixuakin, peperautzakin eta berakatzakin ondu egingo. Bitxartean hartua txikitu eta arrautzak nahasi. Saltza ingo maonesa, kaparrak, tipulina, olibak eta ziapia nahasiz, eta izokina pasauko irinetik, arrautzetik eta hartotik, eta frijitxu ingo, eta gero saltzakin zerbitzatu. Beraz, ondo? Bai, ondo. Hemen atala ditxutolako katilutxo batzuk, hau gordeko usaltza ikeko. Vale. Eta hau, irina eta arrautzan dako. Hemen txe. Irina, arrautzak hemen jarriko ditugu, eta hori, izokinanik, hau, bakit ez dala azpizuna, baina, azpizuna moduan saltzen daben, pieza hartu ez saltzen dabe, holan garbi-garbixa dana. Zurrik gabe, ez hori da. Holan, simple-simplea. Eta aukeria dau, hau, laukitan mostu eta oliba-olibakin eta espeziakin nahasiz, edo bebai, aukeria dau, hemen botatzia espezia. Hau da hemen piperautza eta berakatzle horra botatzia. Baina, hori, zuek aukeratuko zue. Osondo. Bat, bi, eta hemen txe, hartoak. Honek, gosarikoa dira, bai, gosarikoak, esniakin eta jendeak hartze itxunak, hogi birrinduan ordez, hau jarriko, baina hogi birrindu aukitzen bozu etxian be, horrek balixo dau. Beraz, hasiko gara, kosinatzen. Bale, atzo kaparrondoak erabile genituen, gaur ere kaparrondoak, bala kaparrondoa baita, ez, apio eta zibili ginen atzo hitz egiten, eta kaparrondoa bada beste gauza bat,
erosten du olako, ez da egit, salsa tartara bat eroiteko, errezeta baterako, eta hor dauzkagu oskailuan guri begira, eta zer, gaur nauzi erabiliko, eta ez. Gaur eza, ez. Orduan, hemen daukazue, potea erosten baduzue, atzoko saltza egiteko, egin saltza egiteko, gaur ere, aukera bat ematen dizuegu, eta gero, badaude hainbat eta hainbat errezeta, eta bestela, bereia jateak, ze antza onurak omen dauzka, ilea erortzen daukan jendian dako, baita honek izpi ultravioletan kontra eta babesten gaitu, janezkero, orduan, ez bakarrik bere zaporea, onurak ere bai. Hori, zigor, zuk esadoztasun, zigorrek erosketak itxetxu supermerkatu baten, txorieneko konprak, arraindegi zen eta arategi zen eta bebai, baina normalen supermerkatuko gauzak supermerkatu baten eta nik beste baten. Eta esadoztazu, zurian ez tozula kaparronderik aurkitzu. Ez kenduen dituzten, nik uste jendeak... Lehen basau zen? Bai, beti egon izan dira, baina nik uste dut... Hori, jendeak igual ez ditxulako hainbeste erabiltzen edo erosten, no? A ber, zenbat errezeta, erabiltzen ditugu. Guk guazen noin gure kuadrian galdetzera. Zenbat aldiz erosten dituzue urte guztian zehar erosuen bizitzan, zenbat aldiz erosi dituzue kaparrondoak. Sigur nau, jendeak badagoela... Nik hemen lantaldean. Erosi dituz inoiz kaparrondoak, inoiz. Gazte, kaparrondoak erosi dituz inoiz? Ez? Bi, iru, lau, bostek inoiz ez dituzte kaparrondoak erabili. Han dituzte txorien erabiltzen ditugolako, segia da, hainbat eta hainbat errezetetan erabiltzen da, eta ikutu berezia ematen dute. Baina ez da gauza bat osoikoa etxean izaten dugunan, hobeto da, oliba batzuk, erolakoak gehiago izaten ditu. Orduan, Argi dau. Ez baituzu erabili nahi, ez erabili, berdin da, ez zaitezte erotzen ibili, eta nik uste kendu indituztela. Holan, argita garri. Igual, bai. Kendu igo zituzten, jendeak jendeak igual... Espada besaltzen dendak be horretako dauz. Hemen txe, izokina. Hori, laukitxotan, zue kalkulatu. Batek esango zauen, nik, hau mokadutxo bada. Nik holan, nauen jarriko. Olako mokadutxo bat, ez? Proposa pentsaten jat, olako satitxotan moztuko. Osondo. Eta esan dakoa, oliba olio apurtxo bat, espeziak, gatza. Ze espezia botako dizkiezu, patre? Kasu honetan nik, hemen txe ditut, piperautza, gozoa, pikanti esana, eta berakatz lehorra, baina hemen berriz, etxien dauko zuena, da azkenean espeziak onartze ditu, desberdinak. Nire sare sozialetara jungo naiz, eta influencer batzuk, kasu honetan ez guk jarritzen dituguna gastronomia mundukoa dira, baina badaude influencerrek baita munduko atal guztietakoak, danen ingurukoak, baina kirolaren ingurukoak. Eta hor batzuk gomendio onak ematen dituzte, eta beste batzuk betiko mitoak botatzen dituzte, ez? Eta, etorri gara, ez dakik ezurtatzera nik egizan batzukin nire dudak badauzkat. Bota da, nik esango zu, nik ze pentsatzen dutena. Bale, kirola egin aurretik luzaketak egitea, bai ero ez? Mundu osoak esaten dugu baietz, baina zigorrek urtero esaten dau. Nik luzaketak egin behar ditut, berak ez ditu itxen, da bitxu zean dauen. Ez ditu itxen luzaketak ondoren mez, eta ondoren bai egin behar direna, eta nik ondoren ez ditu itxen. Eta zergatik ez ditu itxen? Nahi hau dudalako, kirolaiteko daukadan denbora hori inbertitzea dena kirolaiteko. Hor tartean, sartu beharko nuke luzaketak ere bai, eta luzaketak merezi dite gutxienez 10 minutu egitea. Eta egin behar dira. Bukaeran behintzat gutxienez. Eta denbora izan ezkero, hasiran egitea, hemen jartzen digute, gaur egun esaten dela, hobez egitea. Nire gomendioa da, bai, baina oso suabe, leunak. Ez da, luzatu behar asko, pixkat, holan luzatu, eta listo. Eta gero, ondoren bai. Ondoren, luzaketak bai ero bai, baina poliki, eta ez golpeka, ze jente horrendik ikusten du. Hartu da, holan, eta jarri holan da, golpeak ematen ez. Izan behar da, poliki, eta sentitu nola luzatzen ari dan muskulu hori luzatu duna. Ez? Hori beste gauza. Hola nemoten dauz ez dara, dantza egiten. Ez, hori ez. Bat, lehenengoa. Pixu gehiago mugitu eskero, pesaket altzatzean, gihar gehiago. Bai, ero ez. Hori beti entzun da. Nahi behituzu giharra hundiak izatea, altzaldi gutxi, pisu asko. Hori egia. Esaten dute, nik beti entzun ulertu izan dut holan, eta nik uste egia dala, ze bestetara, antza eraginkortasuna antzekoa daukala, pisu gutxi eta altzaketa asko egitea. Nik hor besteak gehiago izango zen definitzeko, baina gero eukiteko lako sorzenak erremoduko lako gihar batzuk. Zu aukiten bozu, bicepsa, eta holan
horrek saltzea itxuste batzuk nire laguna konfinamenduan dagoen ziren kilo bateko mankuernakin da entrenatzen. Horrek, holan naiz eta 200 aldi zein. Bueno, berreunekin igual nekatzen zara, berreunekin bai. Nekatu bai, baina giharra holan garatu asko be. Bueno, nik hor be du daiten du pixka. Nik uste gehiago, gihar izateko, pixu asko eta altzaileak. Egisa da ez dala besta pixu asko inbier da. Jo, bakoitzan bere gorputzan pixuak inbe bai, ariketa pila batein leike eta... Ez dia bihar pixu eta hori. Gero, korrika egitea belaunak izorratzen ditu. Azkenean korrika itxiak teknika hona aukitzen badozu, ez? Eta zapatilla honak eta... Baina hor lanketa badao, hor material badao, ez du balio, jutea korrika egiten ikuste dituzu batzuk, zapatillak, ez da ze zapatilla motak indienak, pasioen hiltzeo, eta egia da... Mokasinak. Gaur egun gizakia ohitu gara, dagoeneko lako zapatilla batzukin korrika egiten. Egia da, ikasiko genuke, Afrikarrak ero batzuk, ero guk taraumarak ikusik genituen modu Mexikon, areko oinutzik egiten dute beti. Baina teknika badukate oinutzik egitekoa, eta hori da beti hankapuntetan sartzen dira. Hankapuntak egiten dizu amortiguazioa, eta gu hemen orpoarekin sartzen gara beti, atzekaldearekin, eta horretako amortiguazioa bat behar da. Eta teknika ez badaukagu, egia da, etorri aldirela lesioak, eta gero asko eginda. Orduan hor, lehenko eta behin oso poliki hasi, korrika egiten azten bazarete, nik gomendatzen dut, 2 korrika, 3 minutu oinez. 2 minutu korrika, 3 minutu, eta hori gero, lusatzen jun, minutu gehiago korrika, gutxiago oinez. Eta aldala, belarretan eroiten badugu, areta hobeago, lako, ez dakit, esan dezagun, zoru bigun batean, amortiguatzeko bera. Zigor, emintxe, itxoine... Grazetan nola kontatu, eta nik mitoekin jarraituko dut. Hori da, gabizitzen olako tartar saltza bat, edo olako zehose, horretarako jarri dugu maonesa, gero jarri dugu siapea, tipuleta, olibak, eta ontxe, karparrak. Hori nahasi eta segitxuen hasiko gara. Ja, olixua purtxo bat berotzen, igoi da mesedez lautik 6ra, 7ra, holaxe, apropos, eta hasiko gara, hau pasatzen ez, izokina, irinetik, arrautzetik, eta gure harto oloetik, eta frigitzen. Oso, ondo. Eta bidartian saltza, prest. Venga, beste bat. Gaur horre goten diasko behiratzen beraien erloju azkarrak, ero beraien mugikorra. Gaur, 10.000 pauso eman ditut, oso ondo, sofan etzatea posible dut. 10.000 pauso dira beharrezkoak, bai, ero ez? Batzuk esaten da, 10.000 hori dalako pulua holan eura kalkulatu dena, egunero inbitxusunak, ez? Elantxoen bizi bazara? Karo, elantxobe holan itxen baitxuzu 6.000 igual, horrekin be, ez? Orduan da, ez da berdina, non bizi zaren, eguraldia, bero iten badu, gehiago, esaten da dute, 6.000 eta pikutiko, 6.000 eta 500 orain da, neikua, hor zerbait onurak sentitzen ari zarela. 10.000 iten baitugu, hobeto, 15.000 iten baitugu, hobeto. Orduan, eskaitezen erotu 10.000 izan behar da eta gero libre. Ze hor beste bito bada, kirola iten badut, nahi beste jandezaket. Hori ez. Ez, hor matematika kontua da, zu kirola indozu oso ondo, 1000 kaloria erre dituzu, zorionak, gero ezin dituzu 3.000 sartu. Matematika kontua sartu aldituzu, baina gero, hartu da, gizentzen nahi naiz eta kirola iten dut, kirola iten duzu, baina gero, zu kaldera sartzen zanean, danak tardarka esten badira, ez, alese kirola iten du. Bai, iten du, baina, gero, ez dakit matematika kontuetan, kirola ez tozu esaten disfrutatzeako hain bidala? Ez argatzeko eta ez? Nik kirola iten du beti izan du, behitu, nik haure galdera asko iteziaten lehen, ez, aldizkaritatik eta lan elkarrizketata. Zu zati dituzu ultramaratoiak eta horrela distantzik. Gero nahi dudan guztiak jateko, ni bizitza hontan gehien gustatzen zen dana, jatea da. Hau egin da... Enbiozu disfruta hoitzen dozulako. Ez gero jateko. Baina eske jaten gero asko disfrutatzen dut. Asko. Eta nahi beste ez, baina asko jaten dut. Ondo, orduan, zeretzako. Azken aldean matematikak ez aizki gaizki. Ondo ez aizki tateatzen, uste dut egin naizela kalori gehiago sartzen errezeitu dana, baina. Gaur kaloria kontua da, hementxe gabiz izokina frigitzen, eta alfajorea bebai, hementxe euskau, postre edo pre-postre bezala. Orduan, utzi guzue, honek, frigitzen dabiz, saltzia eina daukogu, orduan, utzi guzue, honek bukatzen, eta segitxuan etorriko gara, honek da nahia dastatzera. Hau julen entzako, Eitxu hau, hola itxen da ez, labanakin.
Bueno, oso kurruskaria. Eta hemen saltzia, jarriko berdixan. Igual saltza gutxi. Nahikoa. Golaxe ba. Eta honek aldamenean jarriko itxugu. Kurruskari. Hori da. Ez da ematen, igual kroketa batzu dira pentsako dugu baten batek, edo nugget batzuk, edo. Baina honek die, isokin mokadutxoak. Eta mokadutxoa dien honetan? Horatu, ze kurruskari da ben. Prou zuk. Zuzula horrena, Zein biozu, kraskaraz? Haritu da. Metxu isokin nahi ninja. Saltziakin oso ona dau. Eta saltza barik, Saltza barik, Eta hau, esan, inaldo zuen, sapoarekin, beste, nahi duzu, lebatzarekin, edozein arrainekin, makaiagoa beratatuarekin, zoragarria. Baina, izultingo naiz, zeliar, ostegun birala dizu. Ostegun birala dauzkau, Bixar. Nik motxi batzuk. Nik astotxo bat. Zerako eguna. Torri Bixar gurekin. Agur.